Frantzian politikan ez egonkortasun handia beti aurrekontua onartzeko desadostasunak daude Zukmantasaren inguruan. 3 urteko lanen ondotik Baionako mediateka gaur ideki dute guk barnetik ikusi ahal izan dugu. Eta asteburuaren atarian beti bezala zenbait hitzordu proposatuko dizkizuegu. Arratsaldeon Lapurdiko hiriburutik Ipar Euskal Herria gustukoa balima duzue, hau zuen emanaldia da. Ongi etorri deneri. Desadostasun handiak beti Zukmantasaren inguruan. Zukman zergaren logika da, 1800 familien gain, horiek direla aberatsenak Frantzian, kokatzea haien errentaren zerga duten fortunaren 2%. Ekarpen bat litaike, zeren fortuna horiek zituzte errentak baitezpada estatu frantsesean deklaratzen, besteak beste, hainbat sozietatetan baituztelako akzioak eta haien errentak akzio horien dividendetatik etortzen direlako. Ez dakit denak konponduko luken, baina atzera bide bat da, dudaik gabe. Lehen urratx batean bederen, errestuko luke gure goera hoxur da. Hainitz aipatzen dira gastuak, baina ez diru iturriak, eta beraz, joan bar da diruaren seka. Zukman zerga hori, nik egan ezake ekonomiatik deskonexio osoa, ulermen falta osoa ilustratzen duela. Bi ikuspegi bederen buruz buru, argita garbi, zergatikote. Lehen da bizik egan behar da, zerga berri baten sortzea ez dela aterebidea. Frantziak du zerga hain handiena Oksidente munduan, OCDE-aren arabera, uste dut sortzen den aberastasunaren 50 baino gehiago, uste dut benetako arazoa dela nun despenditzen den eta nola despenditze horiek ibiltzen aldiren. Departamentuko budjetak murrizten ari dira, herriko etxeko budjetak ere bai, baina osasunarena baita ere, hezkuntzarena baita ere, eta hor denek diote austeritatea behar dela, austeritatearen gatik ez liteike berriz irekitzen ahalko Donibaneko larrialdian serbitzua ospitaleak berriz harturik. Zerga berria beharrezkoa haute. Zentzugabekeria oso bat da, badakigu horrek ze ondorio luken, lantegi handienek segurazki utz dezakete Frantzian dituzten egoitzak, Frantzian dituzten aktivitateak, eta azken finean da garapen ekonomiekoa litzateke kaltetua, beraz aberastasun suntsitze bat litzateke. Zinez behar dira gauzak berriz horrekatu, justizia sozial bat, baina zergari begira ere justizia bat, noiz batzuk hainitz dirurekin ibiltzen diren eta zerga hainitz gutxiago pagatzen duten jende xumeak baino. Zukman tasarekin ere zer gertatuko den geroak erranen, biziki ez egonkorra den egoeran, berritasunak ditugulako kasik egun guziz. Gaurte goiti zabalik da Baionako mediateka berria, azalera bikoiztuta 3 urteko lanen ostean. Berin handi bat, argindarra eta temperaturan energia aurrezteko. Aitzineko eraikinaren 80% eraitsi dute eta orain transparentzia gehiago eman nahi izan zaio. Modernitatea ikur. Mediateka ireki da hiriari buruz, ireki da plazari buruz, ikusten diren berinezko pareta horiekin, eta plaza ireki da katedralari buruz ere, perspektiba bat ireki da, lehen orain arte etzena eta aspalditik etzena, eta gaur egun Baionako Santa Maria katedrala hori, ikusten da, inoiz ikusi ezten bezala. Urbanitate berri bat irabazi du leku honek. Egungo praktika kulturaletara egokitzen den mediateka dela aipatu dute. Gune informatikoa ere handitu da. Aurrendako espazioa modularra izanen da animazioei egokitzeko. Nerabentzako bilduma ere areagotu da, baita bideojoko, musikatresna eta eguneroko objektuekin. Egun errangura sortzen duten gaien inguruko dokumentuak biltzeko espazio bat ere egin dute, besteak beste genero berdintasuna eta ekologia bezalako gaiekin. Publiko guzientzat lan berezi bat egin den, bai gazte-gazteentzat, nerabeentzat, bada funts bat
euskarazkoa, funts bat gaskoierazkoa, eta gero bestalde beste erabilera batzuk ere bilatu ditugu. Adibidez, musika tresnen prestamua egiten dugu, bestelako materiala ere prestatzen da, eta numerikoari ere beste leku bat eskaini zaio. 10.000 bazkide ditu mediatekak, horietatik 80 baionarrak dira eta hilabetero 20.000 mailegu inguru. Mediateka berrituaren aitzinean zigor artistaren brontzezko eskultura bat ere instalatu dute, jakintzaren zuhaitza deiturikoa. Ikusten duzue zuhaitz hori hutsa dela. Abarrak bakarrik markatzen dituzte hutsoiek, eta hutsoietatik bastatzen da ez bakarrik haizea eta argia, baina pasatzen da urrunago ikusteko ahaltasun hori. Mediateka hori baita jakintza guziaren lekua, da jentea etortzen da hemen jakitera ez dakiena. Eta maiz, dakiena ere zalantzatan jartzea. Eta zalantza horiek konpontzen ditunean, noiz benka bere kontra pentsatzen du. Eta horrek bere mundu ikuspegia aldatzen du guztiz ere. Hortarako gina da, zuhaitzea dago hemen. Brontzea nola den, normalki iraungo ditu milaka urte, eta ikusiko dugu orduan zertatzen den. 300.000 dokumentu, 14. mendetik gaur egunera maileguan edo tokian bertan kontsultatzeko moduan. Ondare euskaldunari dagokionez, 80.000 dokumentu horietatik 25.000 euskal funts bakar batean. Saiatu gara euskarari leku gehiago ematen, eta gaskoiari ere, bai liburutegiaren funtsan, liburuetan, baita ere hizkuntza paisaian, baina bereziki izanen diren animazioetan, langileak ere badira euskaldunak direnak, eta beraz eskainiko da, biziaraziko da euskara hainbat maneraz lekuntan. Hiriko eraikin zaharrena eta bisitatuena da mediateka, berritzailea inklusiboa eta parte hartzaileagoa, hemendik goiti. Arratsalde on ikusentzuleok berriro ere ostiralero bezala, ikusten duzue honetan gainera nekatuta iritsi gara aste ondo horrenetara eta jarririk eskainiko dizkizuegu gure astebururako proposamenak ostiral honetan gaur arratsean bertan hasita jurre. Hori da asteburu osoan zehar iraganen den hitzordu bat aipatuko dizuet, nazioarteko koruen festivala iraganen baita Baionan. Aurtengoa 6. edizioa izango da. Gaurtik hasita asteburu osoan zehar 21 talde kontzertuak eskiniko dituzte. Lapurdiko hiriko hainbat gunetan, horien artean katedralean. Festivala 3 etapetan iraganen da, asteko gaur bertan Iruñeko Orfeoiak egitarauari hasiera emango dio, eta larun batean antolatutako kontzertuak guztiz urririk izango dira. Orotara 700 abeslarik parte hartuko dute, eta urriaren 26an baita azaroaren 2an Sopra il Fiume, koral japoniarra Baionan egongo da. Beraz ikusten duzu, asteburuan zehar eta baita azaroaren 2an ere koraletaz gozatzeko aukera frango izango da Baionan gaindi. Osongi, Baionan beraz asteburu honetan kantuaz eta koruez gozatzeko aukera, jurre, eta Baionan bertan eta kantuarekin jarraituko dugu izan ere, hilabetero azken larun batean egin ohi den bezala ia duela 3 hamarkadatik, Baiona kantuz, horren maite dugun hitzordua izango baitugu larun batean, goizeko 11etan aroak laguntzen badu bederen, Baionako museo, Euskal Museo aintzinean. Eta justuki parada ederra da, Baiona kantuz Euskara plazara, Euskara kalera ateratzeko sortu baitzen, Euskal kantuen bitartez, eta justuki orain Euskal Museoan, horixe bera eskatzen zuen Bernard Etxepareren liburua baitago, Lingue Bascorum Primitiaeren ezagutzen den ale bakarra bertan baitago, eta beraz biak eskutik, Baiona kantuz eta Bernard Etxepare bera, Baionan berriz ere Euskara plazara jalgidadin ekimen ederra izango dugu 11etan, ikusten duzuen bezala, izan koruak edo izan Baiona kantuz asteburu honetan izango dugu Baionan Lapurdiko hiriburuan kantuaz eta euskaraz gozatzeko parada,
eta Lapurduko hiriburutik Lapurdiko herri batera, senperera, senperetar batekin Frank joango gara, izan ere, han ere, kantaldia eta Juli musikariarekin gozatzeko parada izango dugu, ez? Hori da, kantuzaletasuna handia da gure herrian, baina aldi hontan uztariztar bat urbilduko zaigu, beraz kantari lapurtarra Juli Huo, eta berri handi bat badu egun hauetan Julik, Eklore, lehen albuma plazaratu baitu, eta horren aurkezpena eginen du beraz Larreko gelan, biagaratxean, 8:00 eta Juli entzun baino lehen, Pauline Janke, entzuteko parada izanen da ere bai lehen partean, eta gero ejan bezala taulen gainean Juli beraz, 13 urtetan hasi zen kantatzen, eta geroztik ikusi dugu zenbait tokitan, Baionako bestetan, eman dezagun jazarek ireki zituen besta handi horiek, ondotik Patrick Bruelekin ere duo bat eman zuen, eta orain diska berri hori beraz, eskuarari buruz, haurtzaroa, elbarritasuna, olako gaiak aipatzen ditu, bideoklip bat ere badu atera jadanik, orain diska berri hori, Eklore deitzen da, eta orain beraz deskubritzen alko dugu Juli hori, hainitzek badakigu gustukoa dutela biziki Juli, eta guk deskubrituko dugu, kantari gaztea, 28 urte, eta plazer egiten du, olakoak ere ikustea, entzutea, eta pentsatzen dut senperen bere bira hasi bertzerik ez dela eginen, goiti izan emaitu parada, eta guk ere, ura preziatzeko, beraz, plazaz plaza, erran bezala, itzordua, biagaratxean, 8:30 senpereko Larreko gelan, Aitor. Osongi, Franki, iaia Euskal Herriko herririk ederrenean, ez errederena, zegama baita ederrena, baina hortxe gonbidapena, Juli ezagutzeko, ibilbide luzea izango duela uste dugun, eta hola opa diogun musikaria, eta bere musikarekin agurtuko dugu gure gaurko saioa. Igandean itzuriko gara astekarearekin, eta astelenean, astero bezala, iparraldearen orenarekin. Asteburuan! Ara, bandakare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire eta Bizkaian bagara. Ara, bandakare, Gipuzkoan bagera,